Udaberria jatu da denen pozez eta horregatik Elizondoko udaberriko ferire etorriga gaurko hontan eta bi gauza berezi daude esan bezala, lehenbiziko sari lehiaketa 25. edizioa beti jenden bezala eta beste batetik bai Baztango gazta lehiaketa honen da eta ez galtzeko dena gaur honta etorriga eta bestek beste azinda batzuk ikusiko ditu tarten Beiek eta Behorrak. Kaletik eta etxera martxan jarri da lege berria, euskaraz Euskal Herria. Nerea Mortanelakin gaude indakoa baserriko nausikin, esan dezakegu hemen ikusteu ari tarten daudela, aurten ikusi du ez dituzela ekarri, baina alare gogoz etortzeza, ez? Bai, hoi da, egunaz disfrutetzera, haziendak kustera, eta gainera olako denborakin, bueno, pues egune tope, bai, aprobetxatzera bai. Ikusten du aurten ez dituzela ekarri igual lande xentekin zabiltzalako, baina aber espero duen helduden urten ekarriko dituzolakoan. Bai, hoi da, urten pues egon gara dudatan, ez, pixket kartzeko egerran pues egoera eta pues situazio eta zirkustantiak ez ziren onenak. Eta, bueno, pues erabaki dugu ezkarri, helduen urtean aber posible dugun karri, bai. Alare ikusteu famili giroan gaude unbe politxokin, esperot earki pasatzea zer modaukezu gaurko? Bueno, pues buelta bat man, goizean zehar, hazienda kusi, postu ekusi, bueno, pues gasna probatu eta gero, ja, etxaldera, bai. Gauza asko daude iteko, bueno, galetu baizotre bai nola ikusten dozon zuke una oso berezia denez, eta ebaizu bordako azanez, baserriko azanez, nola ikusten dozon hau adibidez, ari lehiaketak ze garrantzi daukene bai eusteko nola bate honei? Jo, pues ari lehiaketak adibidez da, pues oi ez, urte guziko lan bat ez, azkenean plazaratzia animaliek, pues gartzen duen lana ez dela bakarrik karri eta jazta. Garbitu barra dire, prestatu barra dire, txukundu barratuzu, eta ikusten da animalien eleanteak karri direla, bai, eta arras politek, bai. Azken baten igual batzui aztu itxezaiu, hemen bakarra ikusteu eta igual aztu itxezaiu komentatu dozon bezala urte guztin zehar zelan eskatzen don, baina gero igual bai lehiaketa bat izanez, sarik jotek eta igual horrek ere bai itxendo nola batxe motibatzea jendea, ez? Bai, nik uste dut dela hoi, ez? Nik uste dut prestigio edo ez, izen bat hartzia ez, ari lehiaketa irabazti horrek kartzen duena ez, ez dela bakarrik plazaratzea, dela, pues hoi ez, nik uste dut izen hoi edo irabaztia, eta gero pues zure etxeko ari potentena edo oberena pues ekartzia eta denak eske gusten da, garbituek, txukunek, bueno, pues gibelekaldeko imoztue, adarrak adibidez buru beltzetan adar batzuk arras politek, arras ona, osea onak, eta baita Burugorrietan ere bai, bada bakarren bat hor destakatzen duena, baina hoixen. Bai. Momentun jaketa aipatu dituzon berezitasunek badaukezo gustokon bat edo badaukezo esateik? Bai, bueno, hemen lehenbizko bi hauek adibidez gustatu dizkita honiz, bueno, oineken ez naiz ganarata, ikustera, burubeltzak, egia da burubeltzetan aukera gehiago edo animali gehiago karri direla, Burugorrietan baino, bastanen, hoi da ez, hartalde burubeltzak edo predominatzen dute, Burugorrietan pena, pues ez dela hoi ez dela inbertze, igual diferentzia handia bat dela, baina bueno, eskertzen datzutena, gu honek lehenbizkoak ez dugun ekarri. Eta pena, nik banoen pena, baina eske ez ginen arriesgatzen alkartzera. Bai, eta hoxe, baina, bada non hautatu eta bada zerkusi orden bai. Bai, bueno, eun paregabea tokatu zaiu, osea, kisperot oso ongi pasatzea gaurko asko disfrutatzea, eta esan bezala helduden urten zu ikustea hemen zurekin. Hoixen, a ber. Eskerrik asko Nerea. Zuei, aio. Naparrotik mundura egoa mugitu, koloreak eraman bizita sentitu, erromeria ez diliteke. Zigako gizon elegante honekin elkartu bat, eta mintzaldi txiki bat hartu du, esan dio etortze zala, ez? Urtero lege bat bezala etortze zala, ez? Generalia maitortzen ez urtero. Badauzke zore bai azinda komentatu dozo harik, baina ez dituzo ekarri. Ez dituzo ekarri. Eta zertaz ez dituzo ekarri? Ez baitire bezain elegantia. Beinoin ikuste esanen dola beste batek, ez? Igual nausik esatea ez litzeke komeni esatea, ez? Bai, ez baitu atrako premiek. Bueno, dena ez da premioa, gauze parte hartzea da. Bueno, generalien premio hartzeko tortzen dira. Erakustea pixko bat. Eta gaur ze asmo daukezo zeinekin etorri za? Noekin, nietak elementzen emeten noak handa.
Orduan famili giroan. Bai. Zer gustatzen zaizu gehiena feriontatik? Hemen? Harin asuntoa. Ariek, bapaino bertxea, da erratio, nengo, denak. Eta Dena. zein da zure gustoko nahotatik ikusten dozonez? Gustokona. Adar zabaloi. Urte batzuk pentsatzen dut badauzkezola, orduan galdetu nahiko nizuke nola ikusten dozon ferionen evoluzioa, nola ikusi dozon, nola aldatu den, nola sentitzen dozon eman den aldaketa hori? Niretako nik ungik uste dut. Hora urtero, esete maite ununten, perie, uste dut ungi. Zerbait ikusi dozo aldaketan bat eman dela tradizio aldetik edo urtero igual zerbait berrie ikusten da. Zerbait ere beti kamietzen, negustu batez intzuten, hori txekorra, zen hortzen erreta, partitu, hori zutiten urteoketan, hori diferentzia. Eta nahiko zinuke igual berriz. Igual, ez dut, ez afizionatara gire, baino enpin pixkat janginon, hola. Bueno, utziko zaitu disfrutatzen zoragarri hontaz, eta heldu den urten bai animatzen zantzuek hartzea dena ez dela saria lortzea, baizik eta parte hartzea ikusteko denak. Bueno, zu ikustatik etorreik, Eskerrik asko gaurkoan gurekin eoteatik. Aioa, zuri eskerrik asko. Musikak berak aldarazten ditu, piztia baretu da barea piztitu. Saltxarako premirik inon baldin bada, nahi bada kale jira, nahi bada. Jose Lurretegi, ematen do denbo desente pasatu dela azkeneko aldiz zurekin egon ginena, beino berriz elkartuga, zure bai antolatzen dozu hau zinegotzie izanik, nola ikusten da barrendikolako hau, nola bizitzen da antolakuntza guzti horren ondoren? Bueno, urtero egiten den gauz bata eta urtero egite horrek beti errasten du antolakuntza ere, ez? Baina ere beti ere bada zerbaitek eskatzen duena eta, bueno, beti kezka hori hor dago, ez? Ja, bueno, Arronte feri herrikoia da, bertakoa, txikia eta goiza bat bakarrik eta, bueno, horrek ere nahiko arresten du. Esan dozon bezala, urtero iten da ez dakit badaukezon komentatzek igual helburu zehatz batekin iten duzuen, igual zerbait bereziki zerbait jatzen dizula atentzioa, igual baloren bat transmititzeko edo? Bueno, helburua azken finin bertako hartzaile garatzen dugu, zertik gaurkoan protagonistak dire ahariak, aharien lehiaketa da. Beste azindak pixkat erakusteko kartzen dugu zerbait, nio gutxi. Eta, bueno, arena da lehiaketa modura egiten duguna eta pixkoat bentzat hartzaile bakoitzak izan dezan aukera do modua bere azindak edo bere ahariak erakusteko eta lehiaketan parte hartzeko, ez? Eta, bueno, batzuendako importantea da, bertze batzuk berriz ez dute garrantzik ematen, eta, bueno, horrela, ez? Baina, bueno, helburua azken finin da, bertako nekazari, bertako hartzaileak aukera bat izatea, eta horren arritmoa, pues, bueno, artisauakin eta dantzari, txistulari eta honekin, goiz bat polita pasatzea, ez? Eta, bueno, euraldia honekin, honiko beki. Eta ze puntutaino uste dozo sari banatzea hau eta lehiaketa honek balio dola nola bat sustatzeko abeltzaintza eta harin arraza autoktono honen berrikuntza? Sustatzeko ez dut uste hainbertzeko baliorik baduenik, ez? Sariak eta zerbait badira, ematen dira, bina pixkoa nahiko simbolikoak ere dira, ez? Orduan, ez dut uste honek bultzatuko duenik jendea hortara dedikatzera eta historia inundik inora, baina, bueno, gutxien ez behinpin aukera bat izatea, euren ahariak hemen jendeen aintzinean erakustea, pero ez da gutxi, ez? Eta, bueno, gero, zerbait ordaintzen zaio, baina pixka bat nahiko simbolikoa da, ez? Bueno, hortaz aparte bai komentatu dozu daudela bertako produktuk salmentan eta nik uste horrek bai eta kulturekin lotzei badantzak, txistuketa horrek denak nola bat eune borobiltzen dola, ez dakit nola ikusten duzune garrantzi ematea horrei. Hori da, ez, azkenin hori nahi dugu, ez, gure azindak, gure ekoizleak eta gure dantzariak eta gure txistulariak eta denak aukera hori izatea egun batin elkarrekin, ez? Eta, bueno, aski polita da, bertakoa, eta bertakoak ezpadu zaintzen, gaizki gabiltzez, eta, bueno, hau da, pauso bat gehiago. Esan bezala pauso bat gehiago indu eta bertarakortan ebai, heldu den urten eta ez joan ezain urrutire de, pentsatzen dut udazkenen berriz hasi beharko duzuela prestaketa lanakin, ez? Bueno, hemen egiaran, bastanen 3 feri izaten dira
hola, potente, samarrak bi potenteak eta gaurkoa, ez? Gaurkoak, bueno, duen indarra du. Baina, bueno, Uirailan egiten da Pirenaikaren feria, potentea da, Euskal Herri mailan eta kriston jende pila mugitzen duena, eta, bueno, guretzak ere garrantzitsua dena, ez? Eta gero, udazkeneko feria berriz, ja hori herriek antolatzen duena, Elizondok, eta hortan berriz, bueno, hor mundu bat biltzen da, hor azindak bakoitzak berak nahi duen bazala ekartzen du, osea, ez da gonbidapena ekartzen, eta gero hainbat postu, eta da zabaldua ez bastanera, baizik leku guzitara, ez. Eta, bueno, gaurko feriak eskatzen duna da, pues, bueno, azkenin hilabete bat lehenago, hilabete bat erdi lehenago hasitzen gara permisoak eta eskatzen eta historio, eta pixka bat urteroko pausoak ematen. Bueno, Joselu, eskerrik asko, gozatu eta disfrutatu asko une, eta ja ez dizot sartuko, ez zailo sartuko jale hoitan laneako, eta eutxi eun honei, eta badakizo, arki disfrutatu. Mila esker zori. Nahi duzuenerako gu hemen txegara. Koldo Goyenetxea Maiurtara feritan aritu da, eta nola ezintzun galdu gaurko feri, ez Koldo? Baiz, beno torri gara, erraen dut. Hasi naizela, orai urteoketan jubiletut ondo lehenu enituen egun dio torri, eta orai baitu gaztiet oztenez gustora tortzen naiz. Lehen lan handia ezin euken orduan, eta jubilazioak eman dizu igual aukera gaurko unonte etortzeko. Bai, eta atziende beti maite dut, eta bueno, pues, gustora basten dut. Orai pixket kusi atzienda, eta etxera, eta bai. Oso un berezia da, baina igual etorri zabakarra azindak ikuste do beste zerbait badaukezo egiteko. Ez, atziendak ikusi, eta gero etxera, eta bai. Eta ari lehiaketa zer moduzko ikusten dozu aurten? Bai, bada, aria politikiko horrietan da gutxi, beste buru batzetan bada aria hauniz, eta hor guezak izin dute lan polite, bai, behizten, bai. Aurrek urtekin konparatuz igual zerbait gehiago gustatu zazona edo etzazona gustatu badaukezu esateik? Bueno, nik usten dutena buru beltzeko jaz baino gehiago dela, eta buru gorrietan pena da, gutio dela, bai. Eta zer uste zoin barko litzekela orduan buru gorri gehiago sustatzeko edo nolabait gehiago ekartzeko? Hoi ez dakit, gu amaiurren iten dugulek ibiltzen gara etxe, lan iten, eta azkenean buru berazten duzu eta ekartzen duzu, lan haunitzin behar da, bai. Bueno, antolakuntzari gero esanen diu lan pixko bat gehiago egiteko hendik ez du. Bere jakinen dute zela, eta honik ez nahiz azten nozta, ni badakit amaiurko kontu nola den, inbehar dela gibiletik ibili fuerte jendea biltzeko. Hala inen dueba, eta bueno, ontaz aparte pentsatzen dut zerbait plan bat edo ze asmo daukezo gerorako? Ez, orai hemendik ganta etxera, eta... Eta bale? Bai. Ardiekin egin behar dugu lan pixkete etxean, eta hola bai. Bueno, esperot gero gelduko zala gutxinez ardi gazta lehiak eta ikustea eta dastatzea, edo zer? Hoi ikusiko du, bai. Hemengoak itik eta ikusiko du lehiak eta ariena, premioak eta maten ikusiko du, eta gero ingera. Bai. Bueno, eguerdi arte honenga eta berberiz topo itxe untoki hortan, Bueno, esker. Eskerrik asko, Koldo. Gero arte. Taberna kaleta plazan, sartzen eran non esai. Hemen gurekin izaskun Zederna Garalurrekoa dago eta parte hartzen dozue ebai antolakuntzan, badaukezu esatek nolakoa izaten den zuen parte hartzea? Bai, pixka bat koordinazio lan guztiak egiten dut. Pixka bat, Baztango udalan arloko zinegotzi bat dago, Jose Lurretegin eta berarekin aritzen naiz pixka bat gauza guztia planteatzen. Orduan berezikin deitzen ditut artisauak eta ekoizleak, bertan aurten ikusiko duzuenez, 20 bat animatu dira Udaberriko feria honetan parte hartzeko, eta gero baitare animaziorako txistulariak, dantzariak, guzti horiek deitzen dut ere, eta pixka bat ere prestatzen dut, baimena eskatu behar da, Nafarroko gobernuan atzienda biltzen dugulako Zemengo plazan, baita ere tramitazio hori egin behar da, baimena eskatzearena, eta gero ere, ari lehiaketarako bai oinarriak, eta pixka bat, hartzaiekin kontaktua aurretik bai Joselu eta batzutan ni ere, egoten gara ziurtatzeko parte hartze minimo bat izanen dugula, ez? Parte hartzetaz hitz egiten duzu ez dakit igual zailtasun batzuk edo eondien urtero zurtero egiten duzu hau, baina igual, jende gutxio animatu den, jende gehiago animatu den.
Ez, gutxi gora bera, bueno, egia da ditugula ia betiko hartzaileak, gure asmoa izango litzateke ere gazteak animatzea, batzutan heldu dire gazteak gurasokin batera, baina ia erronka izango litzateke gazte gehiago animatzea, ez? Badire gazte batzuk baserritan lanean aritzen direnak, eta arduan bai gustatuko litzaigukela bertan parte hartzea. Bai etortzen direla, adibidez Iruritakoak gazteak dire, Almandozko kasuan ere etortzen dire gurasoekin gazteak, eta orduan hori da pixka bat erronka. Erramar dugu aurten lehiaketara 30 buru aurkeztu direla, horietatik 6 gorriak eta gainekoak buru beltzak. Bueno, Zederna Galurtik etorri zate ez dakit landa ere egiten duzue lana badakizu nola dagoen sektorea, galduz dio bai Jose Luri, baina nola ikusten duzu egun hau berezik igual sustatzeko eta bai sustengatzeko nola bat lehenbiziko sektorea? Bai, nire ustez horrelako feriak beharrezkoak dire, zeratik da pixka bat ikustarazteko baserrietan lehendabiziko sektorian egiten den lana, ez? Eta arduan gainera gaur bezala eguraldia laguntzen baldin badu ikusten dugu hurbiltzen dela inbertze jende, bai bertakoa, bastandarra, baina baita ere iparraldetik, Gipuzkoatik edo bertze tokietatik, ez? Baita ere turistak batzutan gustoko izaten dute toki horiek, baina niretzako garrantzitsuena da baserritan lehendabiziko sektorian egiten den lan hori ikustaraztea. Bai. Eta bueno, hortako ere bai igual lehiaketa bat izategatik eta sarikiotiatik igual bai ematen do aurrera pauso bat edo nola bateko motivazio edo nahi bat seitzeko edo nola ikusten duzu? Bai, azkenian, bueno, hau erramar dugu dela bertako lehiaketa bat, ez da lehiaketa adibidez iraian egiten dena da bertze mailako lehiaketa, baina, bueno, beti hor pixka bat lehian aritzearena bati motivazio puntu bat, ez, sortzen du, eta arduan polita da, eta baitare pixka bat isladatzeko, pues hemen urte guztian zehar egiten den lan guztia. Bueno, honekin utziko zatu eskerrik asko izaskun kontatutako guztiengatik eta berreldu den urten ere bai zer nolako lanakin bukatzen duzuen. Bai, mila esker zuei ere. Pixada gure itzak, bizimatu eta bizitza, herririk herri zuen pozgarri. Jon Etxaide erratzukoakin gaude, beti ekartzen ditu burgete arrazako behorrak eta zaldik ferionte, eta bueno, pixkoat komentatzeko lan handia eukitzen duzuela pentsatzen dut gaurko egunea jatzeko, ez? Egunon, bai, gaurko egunean aiatzeko, goizetan goizik ikitzen gara, eta hasten gara gargatzen, gaur berian hasi gara gargatzen, eta, bueno, azkenean lasatu dire, ereinuek, liston movida, berri desgarratu dugu, berri hasi gara gargatzen, eta betiko afera. Pero bueno, azkenean maite dugu. Goiz esnatu beharko izan za, ez? Bai, beti badugu jalioa. Pero bueno, azkenean polite da, azkenean gartzen dugu eta. Nahi izatekin, hoixen. Eta zenbat ekarri dituzu gaur kontan? Gaur karritu dugu 16. Karritu dugu bereinuek, eta ero lau bat begor, eta ero potroa 2 urtekoak jarritu dugu. Era guzteko bizkai jendea, horre nola lude temporada zaldiena, saltzen da bakarron bat, beti. Ikusten dut kriston elegante eta politek dauzkezola, handik daudela. Komentatu dezazkezo ze berezitasun dauzkean zure etxeko arrazan? Bueno, gu beti izen dugu begorrak, aitek eta osabak eta bueno, gu segitzen dugu beti. Eta beti da afizion bat handia. Eta horre semia segitute eta alabak ere bai, eta beti segitzen dugu ez dakit. Nolakoa izaten da zaintze hoi? Zaintzia, bueno, urte guztia badalana, urte guztia. Eta ez da bakarri atzien da gero belaiak eta dena, eta badu bastante lana, Hemen ez da bestik, Ez. Eta hori erditzen nahi dire begorrak eta baute bere lana. Bueno, azken baten gaurko une igual lana ekartzen dizu aurretik eta ondoren, baina guain pixkoat relajatzeko ja behin jarrita dauzkezuela erakusteko esperot pixkoat lasaitzea edo zer. Bai, orai erresa da, lotute erresa da, pero hemen hartzia, eta orai berriz mirra gargatu, eta eraman bere lekure, eta bakotxa bere lekuen utzi, eta txarrena da, limizia prestatu eta garratu gamena, eta orai erresa da.
Hemen Bueno. egun gustoran basteko, Bai. Hartuko duzu eta artetxo bat pentsatzen dut lan utzita ikusteko hango postuk edo zer egun guzti hemen bazo vigilantzi. bai, indu buelta bat. Gara ikusi behar du, baitu lagunek ere bai, hartzainak eta dena, eta ikusi beharko du bera atzienda ere bai, aztekatu dute. Gero, bazkartzeko demoriak egiteko kritiketu, Beitu. Orduan badaukezu eune luzatzeko asmoa Garo, gero badu bazkari eta hori entzutzen gara denak, Beitu. nekatatzeri guztia eta gustoran. Bueno, eune seguro nago earke ospatuko dozola aitzaki honekin. Bai, baina denbora trada elegantia, Bai. Denbora trada espeziala. Bueno, ikusten du pixkoat gorden zaudela euskitez, baina denbora bikaine earki pasatzeko. Bai, elegantia. Eta jende handiako ere bai gustan egoteko eta jendea badugu atratzeko. Ja, lehenbizko feria direta. Bastiko dugun, Bueno, ikusten du ilusio handiz gaudela denak, eta esan duzun bezala egueldi honekin jende askoa edabiltzen momentuz, eta espero dut, esan bezala lortzean zerbait saltzea edo norbatek fitxatzen donotako bat. Bai, hau nitzek dute ikusi, eta igual ez dute du zerten noi, eta igual bertik azten die telefonotik. Lako zale ikusi nuen, ez dago saltzago, eta bete hartzen da. Erakutsi zasten da. Bai, erakutxen behar da feritan. Nahi behitzu salden behar da erakutsi. Bueno, eskerrik asko jon gurekin eotxetz gaur kontan, eta badakizu earki bazkaldu eta earki ospatu gaurko une. Pastiko du gustoran. Bazkaldu eta gero igual trau batzuken eta gero etxerat. Seguro nau, ja eune kompleto. Bai, gaur egune kompleto. Gaur hola da, egune. Eskerrik asko, Jon. Bueno, paston gizuek ere bai, mil eskera uniz. Gero arte, agur. Gabiltza, berden gaztean nola zarrak, mugitzazu eizarrak, hemen bai gatoz, trikiti saioz, elezago jentar. Irunetan nini, bikotea laia, irunetan nini, musika eta jaia, azken aldi hontan, hartu dut usaia, soinua jotzen aztekua berak duela naia. Itxasotan nini, atzerak da aurrera, itxasotan nini, roila txarrik eba, baina susmoa dut, gaurdun ez aukera, pandero astintzen hasi nahian da bilela bera. Soinuan, alperri gari aiz, soinuari begira ikusi izan hau naiz. Mugako ditun, izerdi aldi latzak, nik adinaz garmugitzerako behatzak, baina hori nahi badunto trikiti xartzak. Iritsi zaigun, azken momentua, tori panderoa nire instrumentua. Mezigitunan, mila entxeguon, ekarri trikitixa eta begira egon, hainbertzen saiatu beharrik aniz egon.
Segitzen ola hobe gabiltzala, ez dakizen baten zulek pentsatuko duten ala. Hobe dugu segitzea, orain artean bezala, ni txikitan ni pandero, hori delako normala. Hobe dugu segitzea, orain artean bezala, ni txikitan ni pandero, hori delako normala. Nezen siesteko gigo, garen tamadura, azkarri iritsi gara, agurran ordura. Horren mila etorri gara txasuran, tapiztu nahi genuen sua altxatu da. Horren mila etorri gara txasuran, tapiztu nahi genuen sua altxatu da. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Ansietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna. Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Elecberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elecberri. Xaldubikin elkartua gaur kontan ikusten du behi kuadrille batek arri doztola, zer dela eta hasi zinen zu honekin? Bueno, Juan Cruze gordun bere garaian oain dela 5 urte edo esan zigun pixkat ferie berrez pizteko ja ekarriko genuen zerbait hazienda eta orduan geroztik ja ohitura hartu eta ekartzen ditugu. Beitu. Da zenbat ekarri diot jozo gaur kontan? 6, eta txaltxiki bat 7. Ze arrazakoak die, badaukezo... Pireneika. Bai. Eta badaukezu esatek ze berezitasun dauzkeen arrazak, nola ikusten dozon jende... Bueno, horren gaina hasten bagera ja gaizki biliko beraz, eta denek ikuspuntu desberdina ditugu. Ez dago arrazan arau garbi bat ni uste. Eta batzu bagoazi buru batera, beste batzu gorputza askora, orduan ez dakit. Nik arraza ez dut ulertzen, niri gustatzen zaizkit eta oki nahi naiz. Bueno, gustoa da gauze eta orduan galdetu behar dizut zergatik gustatzen zaizkizun eta zergatik hautatu dozon arraza honengatik. Hombre, Pireneika beti da nik gustatu zait bere buruko alaitasun horrengatik eta saiatzen naiz buru horren alaitasun hori mantentzen. Ez balin badu buru alaitasun hori niretzako ez dut kontsideratzen Pireneika. Eta gero adarrak ere eduki behar ditu. Nire ustez, naiz manejorako adarrik gabe laneko errezago den, baino da nire ustez berak behar duen erakutsi behar duen gauz bat, eta ez dakit doain bat edo ez dakit nola esan, da arraza dakien gauz bat. Bai, adarrak eta horra erdili irantzen eta horoko gauzak. Oso ikuspuntu berezi eta politio da nik uste? Ez dakit. Eta erakusketa honek balio dizo zerbatetako esan dozu azken baten ohiturekin hartu doztola nola bate releboa? Balio, ganadoaren noblatzen duzu, hazienda beti eskutan ibiliz eta tranquilago izaten dire, eta azkean erakusteare gustatzen zaiku egiten dugun urte guztiko lana, claro. Eta hortako erakutsi zaitu zure bai, kamara aurren atean. Ez zait gehiagi gustatzen eri hau, ez. Eta gero plazak duena ona da, entzuten dituzu, nola esaten da, eta gauz onak, eta gauz txarra. Behar duzu jakin danak onartzen. Bat etorrikoa, eta hortik ikasten bai, eta berriz. Bai, bueno, ikasi, ez dakit ikasi, baina ikasi mentzat onartzen, batek esaten aldu, pues unek hau akatsa uzakek, bestea dake, holoko gauzak. Ikuspegi asko daudela. Ikuspegi asko, bai.
bai. Eta hoxe. Aber, ez altzan asko urrundu behar tokiontatik edo zerbait egin behar aldozon postuk ikusi edo gaurko egun Ez, hemen inguruan ibiliko naiz eta gero aharien lehiaketako epaimaila egiten dut. Epaimaileza. Bai. Eta nola ikusten dituzu? Bueno. Hemen zutaneare arten bakarra izketan, Ondo, badire ari politak. Gorri eta gutxi antzen oain, baina, bueno, bai, ez dire urtero berdin tokatzen, igual ariek ez daude urtero prest ekartzeko moduan, eta, bai. Baina, bueno, ariena iduritzen zait aidela pixka takatzen. Eta aidela akabatzen, ez dakit, jendeak gero eta ari gutxio ekartzen du, hola, ez dakit, zerbait beharko litzaiake arien hau berpizteko. Eta zer uste duzu izan barko litzekela neurri hori? Ez dakit. Iparralden egontzan erdia akabatuta eta hoen berriro berpiztu dute askoz. Lehenguan izan zen iparralden, nintzen izaten izan, eta ez dakit entzun nuen 200-300 buru bazagola, baina nekazari hartzai batzuek eman zituzten ardiak ere. Orduan, bueno, pues, diruko puru pixkatekin, azkean dirua behar dugu mugitzeko, danek bezala. Eta gure laneko ordua ez da ordainduta. Ez da ordainduta, baina, bai, hoxe. Bueno, bai, iparraldeko ere du hoi, iparraldera jamarko seitze, eta igual heldu den urten zerbait berpizten denarin aldetik, eta bueno, zure bai seituko dozo hau azten, eta erakusketan hanka ber zerbaitetako balio dizon baita ere, bai, diru hoi lortzeko. Bai, bueno, niri ematen diate zehozer, zehozer ematen diate, bai, baina, bueno. Ni uste harien dako hori behar luketela igual ardi batzuekin, edo ez dakit. Hori beharko zen eseri eta solastu eta zenbat eta haino udaletxeak alduen ere diru ordaindu, behar dira gauz asko ikusi. Gauze asko, bai. Gu besten dirua errez banatzen dugu. Oi, bai, oiala da. Bai. Ba, eskerrik asko hitzok partekatzetik gukin, eta espero dut txintxo portatzea gero lehiaketan epaimailezan ez, eta ikusiko du gero. Vale, ondo, venga. Venga, gero arte. Bai, aio. Donestebeko frantzesak elkartu ga hemen Elizondon, beti etortzen altza gaurko ferire? Bai, beti etortzen gara. Beti lehenago kartzen hazienda saltzera, porque saltzen zen gehiago, eta guain bakarrik etortzen gara egoteko gendiri, eta zebatxe saltzeko balimate galdetzen, eta pixkat entetu nola dagoen afera, eta gauz horiek. Orduan gehiago ikustea parte hartza baino, ez, aldatu duzu? Justera eta parte hartzea, erosketa, bueno, zebatxe datatzen saltzeko, igual saiatzen gara erostera, hor bada potro bat badula batek, eta ibilin espikatratun. Momentu dute ez dut erosi, pero hor da bila fera. Bueno, guaindik eune bakarra hasin da. Bai, guain gatzi berria da fera, bai. Demore derra dugu, hori principalena, bai, india franko bada, haziendera bai atatu behia, zaldi batzu, ari gero premiotako, eta bueno, ambientea franko makoa. Bai, denetik badau. Bai, badau denti, bai. Zer gustatzen izo gehiena gaurko hontaz? Gustatu gehiena? Bueno, pues, tratatu gehindikin, eta gero itxien dugu bazkaldu, eta hori ere bai hona zaten da, bazkaria eder batin. Hoi hona izaten da, hoi ongi sartzen da. Hota sartzen da ongi, pero bueno, pixkat, ibili hemen ambientean, gure lanako negozio nola den, pues hori ibili pixkat, hendikin. Beraz, pixkoate bai etortzeza, asmoakin negozioa nola bat eseitzeko, baina baita ere bai pesta pixkoat itxeko, ez esan diezonez? Bueno, besta bazkaldu lasai, demora batez bai gehiago. Ardun bestaik gero ez? Besta ja tranquiltxiko, maianan lasai egon. Bueno, oire hona da, oire hona izan. Bai, anon gustora egon, bazkaldu ongi eta trago bat oeste eta venga, animo. Beitu. Eta nola ikusten dozu adibidez ari lehiaketa asko dela komentatzen uain, hau dela azken finen eunontako gauze berezinetako bat? Bueno, hori da berezia, porque batute zebatxe zateko, porque beste aldera nola ez tein hazienda saltzeko kartzen eta orduan badute hor, gauz bat ditxeko premiuman, eta kursi bat eta beste nola diren, eta hor bada pelea pixka eta ber nola ematen duten premiuk, eta du bere salsa pixka hor atratzen da. Hoxe, salsa horrek ere bai ematen dio puntu gehi plus bat esan dezakegu. Bai, gau ematen dula, porque espada hori, pues ja, triste geritzen da fera, haria pinpun, pero ematen du salsa bai. Bueno, seguro nau bik ez gala aspertu behar gaurko egunez. Ez ni lo que ez, ja lasainago eta... Ja denak betek. Ba, ongi. Bueno, eharki ospatu gaurko egune, eta belaxe berriz elkartuko ga beste feri baten, espero dut? Donesteben, zein duzu, Iruti, bueno, Santa Cruz beste horzil da feria Donesteben. Botazazo mezuet. Maiatzen 3 da Santa Cruz.
eta gero beste hostil hortan da feria. Vale. Bai, Ba, espero du han denak berriz elkartzea eta beste elkarrizketa bat inauzutabik. bai, hori espero du, zino gazta txarra espagerak urtena. Ja, situ barra elkartzen. Bai, segitu behar du. Segitu behar du. Bueno, ba, eskerrik asko donestebeko frantzesa eta utziko zatu egune arki ospatzen. Vale, eskerrik eka, zuk ere bai ospatu pixkat, Nik bai, nik seguro. Pensatzen dut, pensatzen duzu baiet. Gaztia eta eso inbar da, ez utzi geroko, por si acaso. Kasi naizot, gauzek eroko ez ditut. Bai, geroko ez dut utzi behar. Majo, venga. Eskerrik asko. Igual, eskerrik asko zuri ere bai. Sua altxatu da, horren mila etorri gara sasuran, ta piztu nahi genuen sua altxatu da. Gorkoen anadiai nola jarri gindan, hemen gabitza burra kantatu bezindan, baina berez mendena saria tegindan, berriro elkartuko garela jakindan, baina berez mendena saria tegindan, berriro elkartuko garela jakindan. Eskerrik asko. Gaur ekitaldiaren barnean urteko gazta temporadaren hasiera edo gazta berriaren irekiera izaten da. Bazanen gerota gehiago gazta egile, ogasma egile daude, hortaz postekoa da. Fama handikoak ere baditugu, horrek ere lagunduko duzurik ezki, mendi animatzera. Aurten gazna egile berri bat dugu Bazanen, Azpilkoetako Jesus Zelaieta, Azpilkoetako gazna izenarekin. Ibiazabal jatorrizko izenaren barruan eta Arzai gazaren barruan. Hasi dira, lehendabiziko kosetxa saltzen, urtarrilean hasi ziren gazna egiten eta erran dezakegu gaur probatu duguna edo probatzen ari garen gazna hori aurtengo lehendabiziko gazna horietik bat dela. Horretaz, urteroko temporaldiko gazna puskatzea egingo dugu, hortarako Jesus Zelaietak puskatuko dugu gaznari, beraz nahi duzunean. Aurtengo gazna berria. Hori zen da, txaldandia bai. Suerte handia padiogu Azpilkoetako gazna izenean salduko den gazna horreri egilei durik ezin, mila esker eta suerte handia izan. Izango duzu, aukera hori izango duzu.
Pasto, tranquilo.
Elecberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elecberri. Ian Ware. pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Ansietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna.